Ortuondo gaztetxe baino nire gitxean dut zegu Ortuondo proiektu bado. Dira batetik esan gendun gaztetxe baino apurbek jau izetea gureko gendule eta alango hiru arlo moduen hartu gindu zen ardaz moduen. Bat esan gaztetxea bera eta danok gaztetxat dekogun apurbek lantzea. Beste arlo bat izen zen etxe bizitzana, okupazioan zera, planteamendu erekin bebe bai etxe bizitzak lortu leikesela eta beste arlo bat bai hortuena. Hortua izen zen oindela iru urte, Galako Gazte Asambleak lehenengo egin zauen ekintza izan, hango atzeko hortuek eta okupetea. Talde bat, gure artean ba bildu gara oso jente ezberdin orain arte ezagutzen ez ginena. Printzipioz izan zen hori lotxakentzeko pixka bat ikastaroetan apuntatu eta gero bagitxinaka pixka bat harremantzen hasten zara, ez? Ezagutu gara neska gure artean ez dakiz herri ikastaroen bidez eta gazte zandara kanturatuzako ekin ezberdin gaitik. Egin baina dibidien ez, indarra basatu dut eta indarrak bildu ditu dut eta bueno, gaude hola, como de subidón. Ze prinsipioz herri honetan ez dago hola neskekin igual movimendu gehiagirik. Ba, tailerren kontuaz izan, aproposatu zen tailerrak antolatzena, aganera erantzuten zuelako herrien aspaldi egukin dugun arazo bat, ez daula lokalik ez ezebe, ze zuk gauzat antolatu eta eskaini gure eta nonin ez teko zule. Uste dute aurten aurrera daramagun proiektu importantena dela, nazkean lortu agulako kontzertu batekin edo beste edo zein gauzakin lortzen ez tozuna. Jentea harremantzen hasten da eta ez dut hori dela egin dugun gauzalik asmatu duguna, klar. Beste taller bat dela hemen da gitarra eta hierra. Gitarra eta hierra bat dut da bizatitan, eta da ba, gitarra elektrikoa eta gitarra klasikoa. Eta bueno, ba, gitarra elektrikoan irakusten dure gauze basikoak, ba, igual eskalak eta punteoak zelan egin eta hori. Eta gitarra klasikoan, ba, akordeak eta bestiek. Gaztetxe abartekoan relazioa bai da, emoten dala dantza ikastaroa edo. Banituela lagunek eta neupe bai dantzatan ibilten azela, eta ba, proposa ikusi izan dantza ikastaro baten emotea. Ni nekazaritza ekologikoan ikastaroan nau, eta bi zati dekoz. Bat egiten dugu zati teorikoa, gaztetxean egiten dana, eta gero hori teorian ikasitakoa ba, praktikan jartzen dugu hemen hortuen. Bale, ba, sukaldaritza ikastaroa bere zantolatu dugu sama bizaio hiru bloketan banatutean. Ezingo ziren lehenengo asan pixkate ba, sarrera, ez? Ba, taldea elkarre ezagutzeko eta ba, nola kimpulean moztu, nola pikau, hori ikusi. Gero, bigarrena bloke vegano bat, eta hori esan da kojonantea elmondi gila kokele barik zelan niten diren, ez? Eta jenteak ez da hori gertan diferentzia, alako hau zen. Eta gero, jugarren blokea izango zen azkenengo lau saioak, eta horrek genukean hasieran pentsauta munduko baskaria. Eta eko ba, sosiade txiki bateko baskaria modu, eta zukaldatu ez da horiena gero harriko iten daurea, eta nantxe, posposi. Hau ikastaroan helburu apurbe da landareak eskintzezko esan aukerak geuzek eta sortzeko eta egiteko. Lehenago baserri munduen baselango geuzek iten zirea. Inguruak eskaintzen dozkune zera tresnakaz eta bizimodu atalatan edo bizimodan satibe eta atalatan ikesi ez. Bai jaten, bai osatuten, bai otzerakiten eta bueno, hori ze. Erabak igendun antzerki talde bat sortzea. Gure autodidatak izatea eta gure kabuz basaiatzea ikasten ba beste taldeen laguntzekin dela, beste antzerki taldeen laguntzegaz. Planteatzen ditugu kale antzerkiak eta kanpoan galdakon zehar egiteko. Nahiko talde heterogeneoa da, osea, bai neskak eta bai mutilak parte hartzen dauri ez, gaztetxean hemen neska askorik ez dauz, zoritxarrez. Gaztetxe bat baina apurbet, zera, duze potenteago izatea gure aguleko. Eta emetik ba, beste leku batzutara ez alten gogu. Así que egon daitezela prest, egon beharrekoak.